Bermeoko udalak eta Zekobik eskualdatze programa aurkeztu dute Bermeon. Bermeoko alkatea den Aritz Abaroa eta Zekobiko, hau da Bizkaiko Merkataria Aholkularitzako presidentea den Pedro Campok, eskualdatze programa hau zertan datzan adierazi dute. Eta Bermeoko herritarrentzako zein komertziorako garrantzitsua dela azpimarratu dute. Prentsaurrekoan egon dira biak eta Aritz Abaroak alde batetik ekimen hau zelan sortu den, eta nori zuzenduta dagoen jakinarazi du. Prentsaurreko honetan Zekobiri be eskerrak emon guretzatez izan be, geure herriko enpresai eta ekintzaileri zuzenduriko ekimen bat aurkeztutera gatoz, eta ekimen honetan, elkarlanerako hitzarmen baten ondorio sortzen dan programa bat aurkeztuko dugu, udala eta Zekobiren arteko Bizkaiko Merkataritzako enpresen konfederazio eta udalan arteko hitzarmen baten ondorio sortzen dan zerbitzu barri bateri buruzko aurkezpena itzen gatozelako. Esandako moduen, geure herriko enpresari eta ekintzaileri zuzenduriko eskualdatze programa, izeneko programa bat aurkeztuten dugu gaur, eta zerbitzu hori herriko enpresan eskure imintzen dugu. Guretzako udal gobernu modure ezinbestekue da gure herriko ekonomizen sustapenien enpresa barrizek sortutie, eta enpresa barrizek sortute horretan bestiek beste askanigoko hileetan martxan imini dugu zen hainbat zerbitzu eta hainbat lanlerro dakuz, ezta? Alde batetik aholkularitza zerbitzu eskaintzen dugune, laguntza zerbitzu eskaintzen dugune enpresa barrizek montateko, zerbitzu hori emoten dugune, lokalbide programi bai, hau da ekintzailiek erakartzeko eta aldezarrien euren negozizuek montateko, bai enpresa barrizek sortutien besteko garrantzizedako zelanez, geure herrizen tradizioz martxan dauzen enpresak bizi irauteko aukera bat emoti bai. Hau da, martxan dauzen enpresak segiduteko aukeri emoti, eta zentzu horretan dator Zekobi eta udalan arteko hitzarmen honetatik martxan imitzen dugun eskualdatze programa hau. Jakin badakigu, enpresa askok ibilbide luziedakoela, urte askotan errezen martxan egon dizen enpresa solventiek dizela ganera, errentagarritasune, garantiz eta dakoien enpresa dizela, bai arrazoi desberdinen gaitzik, enpresa hori eruen dauien arduradunek, itxi gure dauie enpresiegaz biharrien segidutie, eta sarri askotan ez dauie topaten nokemon jarraipen bat horreri errentagarritasunen garantize dakon enpresa solvente horreri. Pedro Campok, Zekobiko presidenteak bere aldetik, Bizkaiko komertzioari buruzko emaitzak zeintzuk diren aipatu ditu, eta eskualdatze programa hau zergatik egin duten azpimarratu du. Bermeoko udalarekin izan duen akorduagatik eskerrak emanez. Hain zuzen ere, Bermeo lehenengo udala da akordu hau egiten duena. Decidimos poner en marcha, juntamente con la Diputación, una cercanía a todas las comarcas, a todos los ayuntamientos, para poner en marcha, modelando la fórmula de trabajo que veníamos desarrollándolo, para ver cómo podíamos encuadrar esto. Nos estamos acercando. Yo quiero agradecer a Aritz como alcalde de Bermeo, que es el primer ayuntamiento con el que vamos a firmar el acuerdo. Estamos de acuerdo con él, pero ha sido el primero que ha dado un paso por delante. Yo creo que eso demuestra que el sector comercio en el ayuntamiento tiene una preocupación importante. Nosotros damos vida a los municipios. Si no hay comercio, las calles como van a ser. Aquí, por ejemplo, en Bermeo, que hay mucha hostelería, pero el comercio también ayuda. El comercio crea flujo de gente. Estamos en las calles. Beraz, Bermeoko udalak eta Zekobik hitzarmena sinatu dute herriko enpresei eskualdatze programa eskaintzeko, eta programa honen helburua enpresa baten bideragarritasuna bermatuta dagoenean eskualdaketa prozesuan laguntza eskaintzea dela azaldu dute. Horrez gain, zerbitzu hau doakoa izango dela esanez bukatu dute. Gun merkatarizekaz egin dugun lanketan, bestiek beste identifike dugu zein dan egoerie eta zeintzut izen egoera horretan dauzen errealidadiek, ezta? Eta sarritzen konturatzen zara, transmisiorako ez dagoela nok segidu enpresa horregaz orduen, hori ikusitxe, bigarren lanlerro horretan esaten izan dutena, hau da, solventiet izen enpresan kontinuidadie bermatuteko lanlerro horretan, esan gendun, ia nor bilatu geinken ali hau, zerbitzu bet eskaintzeko eta berme batzuk emoteko, eta ikusi gendun, Zekobi horretan ja lanien hasitze egoala, esperientzi bete dakola, garanti batzuk emoten dauzela, eta kontaktuen jarri ginen,
eta topa gendun, elkarlanerako hitzarmen hau sinatuteko aukeri eta geure herriko enpresari zerbitzu hau eskaintzeko eta hortik sortu zen hitzarmena sinatutie. Portzu bat gehiago jakitzeko, esan dute alde batetik, Cecovik honako zerbitzu hauek eskainiko dizkiela negozioa utzi nahi duten pertsonei, besteak beste lagapen prozesuan aholkularitza eta laguntza ematea, enpresaren balorazio ekonomikoa egitea, eta enpresa eskuratu nahi duten ekintzaile potentzialen bilaketa aktiboa egitea. Bestalde, negozio bideragarri eta errentagarri batekin hasi nahi duten pertsonek, programa honetan modu seguruan aurkitu ahal izango dutela, esan du Bermeoko Udalak.